inoiz esango iregin beharra zein den. Nik aspaldi egin nian aukera, jotake irabazi arte! Aio ginen bai, uda baten erdian, urteak pasa, ta berdinetan gaude, ez ezan inoiz, hau bukatua dago, ez inoiz pentsa, bidea amaituta. Nik ez diat inoiz esango, iregin beharra zein den, entzugentearen ahotsa, jotake irabazi arte. Zutagar, borrokan gelditu barik, jotake gogorretxaiari. Zutagar, etengabe gauza egunez, jotake gogorretxaiari. Aio nintzen bai, udak baten erdian, eta morrua izan dut gurasotzat, iritsiko da egiaren ordua, egindakoa ordaindu beharko dute buru barrua. Gauzak gaten lotuta eta morrua izan dut gurasotzat, ezin konpondu hainbat eta hainbat kate, egindakoa ordaindu beharko dute. Nik ez diat inoiz esango, iregin beharra zein den, nik aspaldi egin nian aukera, jotake irabazi arte. Zutagar, borrokan gelditu barik, jotake gogorretxaiari. Zutagar, etengabe gauza egunez, jotake gogorretxaiari. Artozkira ez da gutu nukeltzen, ez eta laguntzarik Afrikara. Armak bai, zibilizaziotik, lehen gai merkearen truke. Aurrek irakurtzen ez eta tiro egiten ikas dezaten, beste zer baino lehen, beste zer baino lehen. Beste herri baten historia ikasten dute,
Eta herri batzuek beste herri baten historia idatzi ere bai. Gauez egindako erasoetan misilek su artifizialak dirudute telebistako pantailan, eta luzartzako sarreran herri ilegala jartzen du kartel urdinetan.